Kaixo lagunok, gaurko honetan Ubongo izeneko mai jolasa aurkeztu gura dotzuet. Ubongo jolasa 8 urtetik aurrerako 2 eta 4 jokalarin artean jolasteko modukoa da. Eta adi, partida batek gutxi gora bera 15 eta 30 minutu artean iraun leike eta. Oin bai, jolasian hasi aurretik eduki dana atara eta jolaserako prestatuko gara. Hementxe ikusten dauzen moduan ja preparau du Ubongo jolaserako material dana. Ze eduki dauko? Badauko alde batetik jokalari bakoitzerako pieza sorta bat, edo beto esan da, jokalari bakoitzandako pieza sorta bat. Danok daukako pieza kopuru eta forma berdina, bale? Orduan hemen dauko pieza horrek. Bestalde baditugu jolaserako erronka txartelak. Bi alde batetik zailtasun maila erraza, 3 piezakin egiteko, eta bestalde batetik zailtasun maila zaila 4 piezakin egiteko. Bestalde badauko ariezko erloju bat, dado bat, eta azkenik jolastaula harribitxiekin beteta, eta soberan geratu dien harribitxien sakua. Ubongo jolasian helburua izango da norberak ahalik eta puntu gehien eskuratzea. Eta puntuak eskuratzeko harribitxiak bizkor lapurtu beharko ditugu. Jolastaulan azaltzen den moduan, harribitxi bakoitzak puntuazio mota bat dauko. Kolore ambar koloreko edo kolore laruko harribitxiak puntu bat balioko daue, berdeek edo esmeraldek 2 puntu, urdinek 3 puntu eta gorriek 4 puntu. Jolasan amaieran, jokalari bakoitzak eskuratu dauen harribitxiak hartu eta kolore bakoitzan arabera puntuazioa kontau bekau. Talen esan dako moduan, puntu gehien atara dauen jokalari izango da irabazlea. Importante, jolasian hasi aurretik jokalari danon artean erabakiko dugu edo adostuko dugu ze zailtasun mailatara jolastuko dugun, errezera edo zailera. Eta horren arabera erronka txartelak ipiniko ditugu danak alde batera edo bestera begira. Eta oin bai, nola jolasten da? Bueno, errondaka jolasten da eta erronda bakoitzen nengo duguna da jokalari bakoitzari erronka txartel bat banatu. Bai? Danok eukiko dugu erronka txartel hori alde berdinera begira, eta edozein jokalarik inbarko dagoena da dadua bota eta erlojua martxan ipini. Behin erlojua martxan ipintzen dagoenean esango galtuan maskara. Eta jokalari bakoitzak bere erronka txarteleko maskarari dagokizon piezak hartu eta puzzle edo buru hausgarri hau egiten saiatu beharko da ahalik eta azkarren. Iepa. Hori bai, piezei kontutan hartu buelta be emungeikiola, hementxe lortu dut ikia, bai? Eta lehengo osatzen dagoen jokalarexak esango dau Ubongo bat, bigarrenak Ubongo 2, hirugarrenak Ubongo 3 eta laugarrenak Ubongo 4 altuan. Zergatik, ontsa ikusiko zuen. Jokalari bakoitzak bere erronka lortzen dagoenean egiten, enbarko dagoena harribitxiak lapurtu. Eta ordena honetan lapurtuko dira. Ubongo bat esan dagoen jokalariak, ilaran hasitza lehenengoko harribitxi urdina eta sakutik ikusi barik beste harribitxi bat lapurtu ahalko du. Eta lapurtutako harribitxiak norbera aurrekaldean jarriko die. Ubongo 2 esan dagoenak lapurtuko dau ilaran hasitza ambar koloreko lehenengoko harribitxia eta sakutik ikusi barik beste bat. Eta honek bere aurrekaldean jarriko ditu. Ubongo 3 eta Ubongo 4 bakarrik eukiko da aukeria harribitxi bat lapurtzeko sakotik ikusi barik, bai? Tokatzen dana. Eta hori bai, importante, hori dana inbeharko da denbora bukatu baino lehen. Esan dugu errondaka jolasten dela. Orduan, erronda amaitzen denean, erabili ditugun piezak barriro gure aurrekalde jarriko ditugu, erronka txartel guztiak erretirauko die eta barrixen barri jokalari bakoitzen erronka txartel berri bat banatuko jako. Jarraituko gula lerrondaka jolasian, eta noiz arte, tableruan dazen harribitxitanak bukatu arte. Edo Ubongo jolasa, norbere buruakin pixkat pikea aktibatzen dauen jolas bat, baina taldean giro itzela jartzen dagoena.
Gaurko bideo hau gustoko euki baldin badozue, sakatu atsegin dut botoiari. Eta aurrera etorriko dien mai jolasen azalpen bideoen berri eukigura baldin badozue, arpidetu gure YouTubeko kanalera edo jarraitu adi gure sare sozialei.